Pasaia Donibaneko elizan bildu den entzule jendeak txaloz hartu ditu kantariak. Landarbaso abesbatzako partaideak dira. Euskal Herriko mundu koralean, oihartzun eta ospe handia hartu du azkenaldian Landarbaso. Urtean zehar batez beste, 40 bat kontzertu eman ohi ditu. Lehiaketa ugari irabazi du, eta bere izena ezaguna da jadanik Euskal Herritik kanpora ere. Europan Euskal Herriko enbaixadore egin beharko du Landarbasok egun gutxi barru. Austriako Spitalirian abesbatzen nazioarteko lehiaketa garrantzitsua jokatzen da urtero. Munduko abesbatzarik onenak biltzen dira bertan. Duela 44. lehiaketa da urten Spitalekoa. Bi euskal talde bakarrik parte hartu dute lehiaketa horretan. Alde batetik Ano de Jertz abesbatza, Tolosakoa, beste alde batetik Eskifaia abesbatza, Hondarrabikoa. Entxufe aldetikan bagu bintzat dakigunez ez dugu bat ere entxuferik izan, gonbidatu digute eta hori da guretzako hori nagusiena, ez? Egindako lanaren ondorio eta konklusio importantena. Espitaleko lehiaketara begira, aurtengo urtarrilatik aprilera entzeguetan ibili dira buru belarri. Maiatzean hasi ziren Austrian abestuko duten programarekin kontzertuak ematen. Datorren igandean Errezilen kantatuko dute eta berau izango da lehiaketara joan aurretiko azken kontzertua. Espitalen munduko abesbatzarik onenak izango dituzte lehiakide. Eslovakia, Suitza, Alemania, Suedia, Filipinak eta Estatu Batuetatik etorriak. Nahiko prestatuta joten gea, orduan, beldur txiki bat badaukagu, baina mintzat ondo egingo dugun esperantzakin. Gero beste koruako biak baldin badia, noski, Estatu Batuarrak datoz hilabete lehenago, eta hilabete lehenago hortan ingote tur bat, Europatikan, kontzertu ezberdinak eskainiaz, bai Frantzian, Italian, eta Austrian bertan, ez? Eta horrek zara esan nahi du, ez? Horrek esan nahi du badaukatela ahalmen bat hori egiteko. Abesbatzen eremuan oasi moduko bat da Landarbaso. Gaur egun ia ezinezkoa baita erabat gaztez osaturiko koral bat aurkitzea. Taldea, 18 eta 30 urte bitarteko 40 lagunek osatzen dute. Guztiak konserbatorioko ikasketak eginak eta musika ezagutza zabala dutenak. Landarbaso abesbatzak 51 abeslari eramango ditu Austriara. 13 soprano, 12 altu, 8 tenore eta 7 baxu. Ni baxua naiz. Tarduan baxuek koroko bajuena eta olako soinu bat izango litzateke. Lord, I keep so busy praising my Jesus. Keep so busy praising my Jesus. Keep so busy praising my Jesus. Ain't got time.